aurkeztu nahi dizugu, egin behar dugun, kaleratu behar dugun disko hau, Erkki Pohjola musikari finlandiarraren omenez egin genuen, oen dela urte bete egin genuen kontzertuari buruzko diska. Ben, CD eta DVD formatuan ikus daiteke eta entzun daiteke, ba, ia iruren personen artean egin genuen emanaldia, prinsipioz ez genuen olako formatuan kaleratzeko asmori, baina hain izan da emaitza bikaina, ba, merezi duelakoan hemen eskaintzen degula. Ba, laburtu daz esan gogen duke, hogeigarren mendeko, bigarren erdialdeko musikagile eta aurrekin lan egin du musikagile ba, bikainetariko, apartanetariko baten ibilbidea hitz egiten ari gela da, Tolosan eta oro har Euskal Herrian Tolosan bidez ba, harreman handia eta inpronta handia utzi duen persona eta ba, zer hobe, zerbait sortzea baino ba, eskertzeko guk izan dugun aukera hori nolako persona batekin harremantzeko eta lan egiteko. Bai, igual aipatu zer jendek zer aurkituko duen bizkate CD eta DVD hortan, bueno, aurkituko duen noski kontzertua, baina ia urte bete Leidorren egintzen kontzertua. Bueno, zuzeneko grabaketa bada, Miguelek esan duen bezala, bueno, guretzat, bueno, eta entzun duen jendentzat oso ederra gelditu den grabaketa bat, alia ez oso kontentu gaudena. Eta DVD aldetik, ba berdina, zuzeneko emanaldi hori pixkat landu zegoa, eta baina audioa eta irudia izango litzateke kontzertu berdinarena. Aipatu zer aurkituko duen hau entzuten duenak, bueno, pixkat izango litzake Finlandia eta Euskal Herrien arteko bideitxo edo elkartruke edo deitu nasketa nahi duen edizioen bezala, ez? Eta, bueno, izendekin ez nahiz hasiko, batzuk ezaguna dira, ez bestek ezain beste, baina aipatu, ba, bueno, adibidez Euskal Doinuen ingurun, ba, Mikel Lauan Negur Bilaken berzio oso berezi bat dagoela, orkestakin, saxoa eta pianoekin, erdi improvisatu erdi gatzia, Tolosar kompozitore, Ignacio Mokora kompozitorearen santuz baten berzio gaurkotuare bai, ba, saxoakin, pianoa, ba, oinarrituta bizka berak zuzkan partituratik abiatuta, baina, bueno, aurrengo berzio bat egin da. Eta Finlandiara juten bagea, ba, bueno, adibidez, Rautavaara edo Kogadi, diala, hango konposigile, bueno, diala, ziala, bueno, bere partitura bizirik diotere haiek ez, ba, hauen konposak eta oso ezagunak, daude sartuta bertan, aurren agotzekin, noski, eta beti, bueno, ba, irudiak ematen dien kontestu eta goxotasun eta beste prisma batetik, ez, oa beste prisma batekin lagundutan. Eta hori zemolitzake pixkat aurkituko duzuenak.